Apa denoi, dizketan, eta gaurkoan lasterketa bat dakarkizuet, ikusten zute, auto guztia gaude, lau egin ditut, Mercedesa, Ferraria, BMWa eta McLarena, eta bako txetik lau jarritut, guztira amasegea, eta zirkuitua Le Mansekoa da, 2 buelta, eta 30 litro, eta zeanak. Suabeenak. Neumatikoak. Eta aber... Erditik... Talkarik ez dira inok egiten. Epa... tipo hori sartuak kurban... Etzeba gustatzen aurreko kristala pizzatu eta pixkat bizibilitatea galtzen dezu. Baina bueno, horrela moldatu beharko dugu. Erki pasatu diot hor barru aldetik. Ahaztu zeit izatea zeltasuna 100% daoela, jolazak eman dezakeen zeltasunik gaundienean. Beraz ez pentsa erresa izango denik, akatz minimoarekin egon seguru lasterketa galduko duda da, beraz, kontzentratuta joan beharko gara. Lehenengo txikanera irazten ari gara. Eta ondo horten geha. Hor zeurenik denbora ere iraziko denu pixkat, besteekin alderatuz. Bale, sextan maxima, 7. martxaz dauka. Hirugarrengoan, beti txikan hauek 3. martxa. Eta azkenengo rektaren zatia, eta orain kurba nahiko komplikatu atera iristen geha, ze frenada kurban da. Ikusi ez zute. Momentu baten ia auto alde egin zaitela, eta bastarran kontra jodeula. Naiz eta retrovisoretik ez ikusi, seguru nao, pare bat segunduta daudela, ez daudela urruti. Beraz, kontu zeure horko dugu, kurba hau. Zirkuitu entatik geskien ematen zaiten kurba da, alde handiarekin, Indianapolis, kurba. Eta ingeski hartu ditut, keon retrovisoretik inkuste ditut. Ez da gizuekin antzemango zuten, baina nik pixel bat ezela ikusten dut, eta bakit hori auto bat dala. Bale, bain Porsche kurbak. Bosgarren martxa. Eta zelare ikututxoak ematen. Goxo. Eta hortxe hemendik eta ederto. Eta amaierarako rektako txikanetara iritsi gira. Lehenengo txikana, bigarren txikana, eta lehenengo buelta amaituko dugu. Oain emango dit erreferentzia denboraz.
Bale, 2 segundutara euskat, justu. Esan dizuet, gutxoera pare bat segundutara egongo ziela. Kurba, laugarrengo baino hobeto batzutan 3garrengoan egiten da, baina bueno. Epa, eta bain, lehenengo postu alduet. Hori iteatik. Ai, ama. Bigarrenoa, aber gutxienez errekuperatu izakedan, denbora badaukat oraindik. Ikusi zute, fallo minimo bat, eta ja karreran bertan daudela. Ze 2 segunduz da ezarra. A ver... Reta maierara iristen. Kurbari oine derrapatu inde atzea. Eta 3garrena ikusten dut retrovisoretik. Oso kolatuta sartu naiz hor. Akatzak garezti ordaintzen diga jola zontar. Eta gaurkoan hori eharki ikisi dugu. Argutxenez biharren amaitu ezakedan. Porsche kurbak. Barrualde hartu dut orain. Bale. Biharren postuan niretzat. Eta orain amaierako bitxikana falta dira. Eta metara. Eta ale, bigarren postuan ikusi zute falloak garezti ordaintzen diela eta hauxe izan da guztia. Eta orain zeurenik irudi honenekin utziko zaituztet eta ale, ondo segi. Jo.